2001 urtean, lanbide heziketako euskarazko zikloetan zegoen material gabezia ikusita, Gipuzkoako, Arabako eta Bizkaiko ikaslan eta etel elkarteek laneki sortzea erabaki zuten Eusko Jaurlaritzako lanbide heziketako sailburu ordetzaren laguntzarekin. Urte guzti hauetan, lanbide heziketako irakasleak elkarlanean aritu izan dira, ikas materialak lortzeko eta berriak sortzeko. Material horiek euskaratzeko eta maketatzeko, lanekik berak hartzen du ardura. Lanbide heziketarako euskarazko material horiek, Euskarri Informatikoan biltzeko erabakia hartu eta jakinbai.eus weborria sortu zen. Lanbide ekimena proiektuaren bitartez, 23 lanbide erlotako 800 materialetik gora bildu dira formatu elektronikoan, edozein profesionalek eskuratzeko eta erabiltzeko prest. Bertan, ikas materialez gain, hainbat dokumentu, informazio eta buletin eskuratu daitezke, edo erabiltzaileen arteko foro baten parte hartu. Gainera, 200.000 kontzeptutik gorako hiztegi tekniko profesionala ere badago web horrian. Hiztegian azaltzen da termino bat nola euskaratu, zein testuinguruetan erabili eta zein lanbide arlori dagokion. Tresna horrekin esan dezakegu, euskarazko lanbide heziketa mundu guztira dagoela zabalik. Datu batzuk ematearren, 6.000 erabiltzailetik gora ditugu erregistratuta, eta urte bakoitzean gutxi asko, 24.000 sarrera izaten dira. Lanbide heziketak zentzu betea hartzen du lan munduarekin uztartzen denean. Hala, gure web horrian, aparteko garrantzia dauka beste atal honek ere, lantokiko praktikak eta ikasketa duala. Hainbat erakunde eta enpresa ere inplikatu dira gure lanean. Konturatu dira zein garrantzizkoa den lanbide ekimena lan mundua euskaratzeko eta elkarlanean ari gara bakoitzak bere ekarpenak eginda. Lantokiko prestakuntza eta ikasketa duala euskaraz egiteko gida bat eskaintzen dugu. Lanpres gida. Enpresa egonaldia euskaraz egiteko zer prozedura segitu behar den eta dauden baliabideak azaltzen ditu. Gure katalogoko goiburuak dioen bezala, astindu egoak, egan egin dezan euskarak, egan egin dezan lanbide heziketak.